haiekin desarri, eta hasiko gara. Bai. Orduan hendik agerra da, egin behar zara. Baina ez dugu gehiago. Kale? PowerPointari buruz. Zabalko duzu PowerPointa, kaitz. Bai. Y luego esto se corta. Bueno, hasiko gara? Venga, aurrera. Gurera etorri zaigu Aritza Saratxaga. Aritza gure kostaldean ezaguna da, surf munduan aritzen delako. 36 urte ditu eta sopelan bizi da. Orain Peñatxuriko surf eskolako arduradun nagusia da. Baita gazte talde baten entrenatzailea. Kaixo Aritza. Lehenik eta behin eskerrik asko etortzeagatik. Gure kostaldeko enbasadora aukeratu zaitugu surflari eta entrenatzaile paregabea zarelako. Jarraian, galdera batzuk egingo dizkizugu. Baina hori entrenatzaile parea zer da? Zuk esaten duzulako edo enteratu zara hortik? Enteratu Kaixo. Nola hasi zinen surf munduan, txikitatik praktikatu duzun kirola izan da. Gaur egun beste kirolik praktikatzen duzu? Ni hasi nintzen surfeatzen oso gaztetan. Adibidez, nire uda guztia pasatzen dituen hor Atxabiriko hondartzan, nire lagunekin egin genuen horrelako lagun talde bat, 9 urtekoak, eta hasiera batean hasi ginen horrelako plankinekin, egurrezko badakizue taula horiek, ertzean botatzeko, gero horti pasatu ginen bugiarekin egitera, eta gero jarraian batzuei erosi zieten taula batzuk, eta guztion artean banatzen genuen taula, eta azkenean lortu nuen nire taula, eta gutxi gora bera 10-11 urtekin hasi nintzen surfeatzen. Hasiera batean hasi nintzen surfeatzen bakarrik asteburutan, baina institutora pasatu nintzenean, hasi nintzen surf gehiago egiten, astean zehar, eta hortik aurrera orain arte. Eta gero beste galdera zein zen? Beste kirolik praktikatzen duzu? Bai, praktikatzen dut adibidez skeitan, ibiltzen naiz aldudanean, eta baita ere egiten dut tai chi eta kung fu. Kung fu nahiko, ia surta gero da beste kirola praktikatzen duena pilo bat, azkenean motibatzen din pilo bat, eta fizikoki eta hori egiten laguntzen din pilo bat. Peñatxuri entzuten dugunean guztia lotzen dugu sopelarekin. Noiz sortu zen Peñatxuri elkartea, zenbat kide ditu? Adibidez, hori esaten duzuna Peñatxuri, sopelana entzuten duzunean edo Peñatxuri entzuten duzunean lotzen duzula sopelarekin, beti ez da izan horrela, ezta? Adibidez, buke hasiera batean, nire laguna zumotanik, garela oso lagunak eta betiranik egon garela hondartzan, udaletxera joaten ginenean, zeo zer esatera, surfari buruz edo behar genuela papelera batzuk hondartzan, zeren beraiek adibidez lehen sopelan, ez zioten ematen garrantzia handia hondartzari. Lortu duguna urte guzti hauetan, eta lortu zuten ere, azkenean da Peñatxuri, zuk esan duzun moduan hori ezagutzea horrela. Eta taldea sortu egin zen 1999an gutxi gora bera, ez nago seguru, eta baina hortik aurrera, aurretik, ere jendea surfeatzen zuen Peñatxuri. Hori da, egin dela elkarte moduan, baina igual, ez dut 74an edo horrela, zegoen jendea surfeatzen, zela Jon Susaeta, Gonzalo Gandarias, zegoen talde bat, Peñatxurin surfeatzen zutenak, eta beraien ziren horko lokalan bezala. Eta Peñatxurin orain dauden kidea, uste dut 200 pertsona izango direla gutxi gora bera, baina hortik ere pasatu da jende asko, orain nagusiagoa direna, ez dutena ordaintzen elkarten moduan bere kuota, baina bai sentipen hori dekotena Peñatxuri edo Atxabiri hondartzaren zati horretan. Peñatxuri surf eskolak duen webgunean sartu gara eta ikastaroaz aparte, uda partean kanpamentuak ere antolatzen dituzue. Horiatzen bestelako kirolak egiten dira.
Bai, kanpamentu horietan hori adibidez nire arreba lan egiten du horretan, eta horretaz aparte baita ere egiten dute skatea, baita ere ibiltzen dira padelekin, piragüekin ere ibiltzen dira, gero ere udan zehar egiten dute irtera batzuk, beste urtean egon ziren Madrileko atrazioko parke batean, ere adibidez orain dela beste urtean barrika alboan dagoen kalita horretan ez dakit nola ditzen den, egiten dute irtera bat, gaueko irtera bat eta irtera bat, eta bueno, gauza asko egiten dituzte. Badakigu mundu osoan zehar ibili zarela olatuen bila. Zein da zuretzako munduko lekurik hoberena surf egiteko, nor hartu duzu olaturik onena? Hori da, galdera hori askotan egin didate, eta, bueno, ni beti esaten dut berdin, azkenean niretzako lekurik onena olatuak hartzeko, hau da, Euskal Herrian dagoen potentziala eta dauden olatuak izugarrizkoak dira. Daukagu olatu batzuk mundu mailan oso ezagunak eta oso onak direla. Adibidez daukagu Mundakako olatua, seguruenik entzun duzuela hortik, eta Mundakako olatua da oso ona, baina izugarrizkoa, eta gainera azkenean hau da, adibidez, ni etxean jokatu banu bezala da, ziren azkenean ni naiz Mundakako parte hartzaile bat edo lokal bat hor, eta orduan ni kanpora ateratzen naizenean badaude olatu asko oso onak direnak, baina karo, izango zen ni kanpotarra naiz, eta orduan beste hor hango jendea beraiek hartzen dituzte olatu onak, eta nire pixka bat sobran dauden olatu horiek hartzen ditut, orduan niretzako lekurik onena, Euskal Herriko leku asko daude hemen, Emeti Zuribe kostan dago hasieratik hasten zarela hor La Galea, dago badakizue Agortaldean horretan, gero ere dago adibidez Azkorriko hor daude olatu oso batzuk, gero dago Meñakoz, Mundaka, gero dago Ibarrangelo aldean dago Laga, Ispasterren dago olatu oso bat, eta gero Donostia aldean ere olatu asko daude, eta Iparralden ere bai. Itxasaren balditzak ez dira beti surfean aritzeko ona. Hondartza ibiltzera behartzen zait. Zein hondartzara joaten zara sopelako olatuak eskazak direnean? Adibidez, sopelan ez badaude olatuak, hemendik hurbiletik, da gehien jasatzen duen horrela olatu itxasoa sartzen denean, da gehien sartzen den itxasoa, adibidez hemen ez badago, ez dago leku askori olaturik, adibidez hemen sopelan, erdi metro badago, adibidez Plentxin hemen ez dago olaturik. Orduan hemen ez badago, igual horrelako norabidearekin, itxasoaren norabidearekin, mendebaleko norabidearekin, igual iparralde aldera joan zaitezke. Kostaldea dago pixka bat eskerrera, eskumarago, eta orduan mendebaleko itxasoa sartzen direnean, Frantzialdean egon daitezke olatuak. Egun arrun batean, zenbat ordu eskaintzen dizkiozu entrenatzeari, edo beste era batera esan da, nolakoa da zure egun normal bat? Nire egun normal bat, azkenean nire bizitza guztia dago surfaren munduan, hor, tarte horretan, eta goizetik txatzen naizenean, lehenengo nire bi alaba ditut, eta prestatu behar ditut ikastolara joateko, baina ikastolan uzten ditudanean, jarraian itxasora ikustera joaten naiz, olaturik ez badago, hor egiten ditut ariketa batzuk, lusaketa batzuk, edo segun zelako eguna deko den, pixka bat entrenatzen dut hor goizean, eta olatuak badaude, surfeatzen dut ordu eta erdi, 2 ordu, hori bukatzen dudanean, gero bazkaltzen dut, eta gero esan duzuen bezala, entrenatzen ditut gazte batzuk, eta beraiei gurutxikora bera atxaldeko lauretan hasten gara entrenatzen, eta egiten dugu beti surf, 2 ordu eta erdi, eta hori bukatzerakoan egiten dugu fisikoa. Astean zehar 3 egun horren. Entzun dugu Jon Irigoyen eta Natxoren entrenatzailea zarela. Natxo munduko surflajirik hoberenetarikoa da. Pozik zaude egiten dutelarekin? Pozik nago beraien harrerarekin, oso ona delako eta gazte oso jatorra direlako. Natxo dela mundu mailan surflari oso bat, hori egia da.
baina oraindik oso gaztea da, gauza asko egin beharko ditu, entrena beharko du pilo bat, zeren atxo bertan egon nintzen dago orain Los Angelesen txapelketa bat, eta zur mailan dagoen nivela da oso altua, orduan beraiek entrenatu beharko dute oso asko, eta bueno, gero lortuko dutena hori ikusiko da, baina ere oso pozik nagona da beraien harrerarekin oso ona dela, entrenatzeko gogo asko dekote, eta bueno, hortik oso pozik nago. Bidaien artean Marrokosera egin duzuena berezia da, zergatik? Bueno, hori Marrokosen bidaia oso berezia da, urtenetan oso berezia izan da, zeren joan gara nire 3 lagun gehiago, direla txikitatik komentatu dizuena 10 urtetan hasi ginela surfeatzen, eta nire lau lagun horiek joan gara guztio batera, bidai horretara, eta bueno, ideia hori bihurtu zen, sortu zen egun batean egon ginelako saharaoiarrak etortzen dira udan ikastaroak egitera, gaztetxoak, eta bueno, hasi ginen pentsatzen gainukala material pilo bat soberan hor eskolan, eta zer egitea material horrekin, orduan esan genuen, igual seguren joango gara Saharara, eramango diogu material hauek, guretzako ez dena erabilegarria, beraientzako nahiko erabilegarria da, eta bueno, beraiek oso pozik geratzen dira gurekin, guk ere oso pozik, olatu honak hartzen ditugu, esperientzia oso polita da, ere beraien nola bizitzen diren ikustean, eta bueno, oso interesgarria. Gaur egun teknologia berriak oso sartuta daude gure bizitzan, baita surf munduare ere, zertarako erabiltzen dituzu? Niri teknologian ez naiz oso ona, eta bueno, orain nago pixka bat pila jartzen, oso ona da, adibidez, orain daude mobilak dekozulako interneteko asuntua, ordenagailuekin ere bai, orain ikusi ahal dituzula parteak, itsasoko parteak, oso garrantzitsua direla, adibidez orain ikusi ahal duzula, egongo 3 edo 4 egun barru egongo diren olatuak, hori ere ona da bidaiatzeko, adibidez hemen, aste honetan egongo da itsaso guztia bare, eta ikusi ahal duzu, adibidez Portugalen edo Frantzin edo adibidez Madeiran, Kanarietan edo Marruekosen edo Estatu Batuetan egongo direla olatuak, eta denbora eta dirua badekozu, joan zaitezke bidaiatzera. Orduan, teknologia nahiko ondo dago, baina ere dauka bere gauza txarra. Dela orain mundu guztia badakiela olatuak egongo direla, 2 edo 3 egun barru, eta mundu guztia dago olatu egin zain, eta gero eta jende gehiago da guretan. Bizitan etorri zaigun laguna, gure kostaldeko zilekuta eramango zure. Hemen adibidez Uribe kostaldean gauza leku oso polita daude. Nire gehien gustatzen zaidan lekua adibidez da Meñakoz, dela kalita txikitxo bat, daukala kriston olatuak, dagoela oso lasaia dela, eta nire eramango nuke gara, edo baita ere Meñakozetik barrikara dauden itsaslabar guzti horiek, Marea Bajuan oso interesgarriak dira. Amaitzeko argazki batzuk erakutsiko dizkizugu, mesedez azalpen txiki bat egon. Bai, ontxe agertuko dian, Baina, ikusi duzunez Natxo eta Jon etorri dira. Bai, eso. Izan, hemen. Zer? Bueno, banan, ez da? Pasatuko dituko kai. Bai, baina ez dakigu zergatik, baina ikusten dira, Zuga dakizu zergatik da? Eta hau da bidaia egin zenuena eta jaz... Hori justamente izan zen, egon ginela prestatzen furgoneta guztia, hemen agertzen dira nire bilaguna, Zuku eta Gonzalo Gabonburu, hau da beste tipo bat, lagundu zigula hauza sartzen, baina... Eta hori izan zen, bidaiaren hasiera, justamente. Aurtekoa da? Ez, hori da, orain dela 2 urte, 3 urtekoa zeren, orain dela 2 urte, egon zirela horrelako arazoako egon
egon zela pizka nahiko txarto eta zine joan. Baina orain dela 2 urtekoa hori da, nire lagun baten laguna, zeukala arropa pilo bat, zapatak eta eraman genion eta beraientzako izan zen oso polita. Hori da Irlandako bidai bat, entrenatzen ditudan gazteekin, hemen ziren nahiko gaztean ziren, hemen ikusten dutales Ironi hemen ikasi zuena, hau da Eukeni eskolako irakasle bat, eta nik, Zuku, eta uste dut hori dela Txabe, ezta? Hori da Txabe. Nahiko gaztea zen, orain dela 3-4 urte horrela izan zen. Bidai superpolita, leku oso ederra, Irlanda, oso polita, jendea oso lasaia, eta izango zen, pentsatzen dut Irlanda zela, igual Euskal Herriak, orain dela 1 urte horrela, zer daudela baserri asko, eta jende gitxe. Bai, hori da Madeiran urte honetan, hori da olatu potente bat, ez da ikusten oso ondo, baina zuzuztuz, oda potente ez da gatxo. Zer metro ditu? Hau adibidez, onartu izango dira 2 metro eta erdi, epai. Eta olatu oso potente Madeiran, daudela oso olatu oso ona. Hori izan da orain dela 5 urte, hori da mundakako txapelketan antolatu genuenean, zela mundaka eta sopelana, eta finalak egin zirela sopelan, eta hori da mitiko bat deitzen da, nik ere naiz ja mitiko, zen ikusten da. Baina hori da Robert Bartholomew, dela tipo oso mitikoa surf munduan, ja dela pizka zaharra, baina bere garaian izan zen, eta oraindik izango da surflari oso. Azkena da olatu bat atozen atletik kamisetarekin eta... Bai, besteaz da ikusten, baina nora eta da zure zela? Hori da, urte honetan Natxorekin egon naizela Panaman, ia hilabete bat, eta hartu ditugu kriston olatu oso onak, eta justamente zegoen Alemaniar bat gurekin, eta ikusi nion atletiko kamisetarekin, eta zainen, haber lortzen dugun entrada batzuk, gero sarrera batzuk atletiren txat eta salduko diogu movida hau atletiko kamisetarekin eta azkenean ez dugu lortu sarrerarik ez ezer, baina atararen argazki oso politak eta oso ondo batatu genuen ez. Galera ez bada nahi duzera saltxazio, zer gehiago dugu? Eskerrik asko, ona etortzeagatik, eta zure bizitza konpartitzeagatik. Bizitzaren zatitxo bat bada, ezta? Bai, eta... Komentatu nahi duen, zeren behar gara hemen apuntatu eta gauza bat eta ez dut komentatu. Azkenean nire bizitza surfaren munduan ibiltzen da, eta baina oso gauza garrantzitsu bat dena, azkenean surfa ez dela gauza bat bakarrik olatuak hartzea, baizik eta bere borobil guztian, bere albo guztian dauden gauza guztia, badela superbapo, esan dutxen duzula jende pilo bat, adibidez Natxo esan dezake, bidai atxerakoan zenbat gauza ikasten dituen, adibidez dago pilo bat ingelesa ikasten, ona dela berarentzat, galtzen du instituto asko, baina beste gauza onak asko egiten ditu. Beste ezagutzen ditu beste kultura batzuk, nola bizi diren jendea, urte horretan adibidez gurekin egon da Panaman, eta konturatu da ere bat, nola bizi diren jendea Panaman. Ez dakotela gauza askori, bizi direla horrelako txabola batean, eta gauza horiek oso garrantzitsua dira. Baita ere, olatuak hartzea, oso niretzako adibidez oso garrantzitsua da, eta beraientzako ere bai, baina baita ere, dagoen movida guztia hori olatuak hartu baino lehenago, bidaia, preparatzea bidaia, aigatzen zarenean lekura, gero olatuak hartzen dituzunean, batxutan oso ona, beste batxutan oso txarrak, gero bueltan gauza guzti horiek, ezagutzen duzun jendea hori da gauza garrantzitsu bat. Filosofia oso bat, ez da? Bai, eta hori da oso polita da. Eta haien zako nik uste dut oso importantea dela, heldutasuna, bai, lortzen dutelako. Adibidez, Natxo urte honetan bera bakarrik joan da Australiaraino.
Beste tipo batekin, 16 urtekin oso, nire aitari esango banio, orain dela 15 urte, 20 urte, joango nintzela, Australiara 16 urtekin, esango zidan, zer da hau. Eta baita ere, orain deko zuen suertea, zeren azkenean daude, kilopillo bat, egin alduzuela, ni kirola egiten duenean zegoela. Saskibaloia, futbola, frontoia eta bi gauza gehiago, orain deko zuela. Skate, surf, eskalada, piraguismo, daude gauza pilo bat egiteko oso nahi direla eta oso ondo dagoela. Egia da. Eskerrik asko. Ez dago zerbait. Mira, cara con el ritmo, ¿vale?